noiz torri zinen? Guain dela amaostian, maiatzen amaostian. Pentsatzen dut, senideen bat, familien bat izin duzula hemen, ez? Osaba badu urte asko hemen eta hola etorri gara. Berriz nahizola etorri, ikusi dena eta, bai? Gurasoekin torrie? Ez, osabakin. Eta hemen ze ibilbide induzu hemen estatu batuetan, nun ibili zara? Bidea San Francisco eta Monterrey eta ibili gara hor bazterrostan, Los Baños eta Euskaldun besta ezautzeko hain hemen ere baite. Eta ze iduritu zaitzu Euskaldun besta, nik benpin pentsatzen nuen Bazendarren biltzara gisako zerbait izanen zela, zuk ere idea hori zinon? Bai, baina jateko aferian diferente zautu eta aron. Ez da hangoa dezala. Goxua da jatekoa, baina atratzen dute dena batian, eta ez da diferentia arpatzeko eta aron. Bizkot amerikanoa. Bai. Eta bertze gisa ez arpatizu diferentia handiko nata? Herria urrun diela, batetik bestera, kilometro asko. Dena zelaia eta dena urrun da hemen. Distantzia handio badire batetik bertzera, eta gero ere, gauza, ez zara huertu handiek direla denak. Autoak handiek eta. Autoa bai, jipa, benpi, jipa hori dena sobera handia bai. Ikusgarri benetan, ez? Bai, hala. Eta ze sensaziorekin itzultzen zara baztanera? Bueno, berriz etortzeko gogoakin, bai. Eta zer, nolatan etorri zara? Aspaldi pentsatu etortzia edo nola? Osa bat abie baginen bi urte gamitza etorri behar ginula eta azkenean, hola etorria. Ordan osaba, hartzain torri eta gero berriz itzulie iruitera? Osaba dut hemen ja, 32 urte pasatu ditu hemen. Beraz, ontzen du aski ongi, eh? Bai, ni baino beki. Dena den behar da, ez? Gira bat edo norbait laguntzeko, ez? Bai, baina falta ginen autoa, ibiltzeko anta hemen. Ba, hobe auto gabe igual, eh? Eta nola moldatu zate autobusean? Autobusa eta taxian, hemengo une launak inta ere bai. Ibili gara, bajo, bai.